Ertzaintzaren Jorretako basera begiratuko dugu jarraian. Bertan, Europako Polizia Abiazioko biltzarrik garrantzitsuena egiten ari baitira. Helburu jakin batekin, lankidetza publiko-pribatua sustatzea eta polizien arteko esperientziak trukatzea. Gaur biharretan, airea, espazioa kudeatzeko punta-puntako teknologia garatu eta erabiltzen duten enpresa eta poliziak daude ertzaintzaren zaintza eta erreskate unitatearen egoitzan. Leku askotako poliziak, Montenegro, Belgika, Gendarmeria, Mossoak, Austria eta beste asko. Guretzako kriston erronka dalako kongresu bat hemen egitea, ez da. Europako garrantzitsuena, mundu mailako bigarrena. Segurtasunera eta erreskateetara bideratutako mundu mailako punta-puntako teknologia, aeronautika saila duten 15 nazioarteko polizien ordezkaritza hoien artean ertzaintza. Tekniko guztiak gaude, bai polizialak edo ez polizialak, zelan garatu datorren momentu berri hau, ezta? Zelan uztartu behar ditu tripulatutako hegazkinak esate baterako, eta ez tripulatuak, garapen tekniko baten aurreikuspena. Droneak, teknologia, herritarren babeserako eta arriskuan dauden pertsonak erreskatatzeko. Un sistema de detección de personas desaparecidas a través de la detección de la señal de teléfono móvil. Podemos geolocalizar un móvil con una precisión inferior a los 20 metros. Pues nosotros lo que hacemos son transmisiones de vídeo desde el helicóptero a tierra. Son muy utilizados para vigilancia aérea, extinción de incendios. Hurrengo urteetan, zerua menperatuko duten teknologiak gure handira egunotan.